Gaueko 8:04 baditugu binakako txapelketa nagusiko lehen finalistak. Altuna eta Ezkurdia izango dira bi aurrelariek osatutako bikotea. Finalean izango da martxoaren 29an Iruñeako Nafarroa Arena pilotalekuan, ezustekoa eman dute gaur Gasteizko hogeta pilotalekuan Laso eta Albisuri 22 eta 15 irabazi ostean, eta lehen fase zail baten ondoren bada txartela finalerako saria eskuratu dute lan ikeragarria egin ostean. Gogora ezagun, aurreko jardunaldian batetik Altunak eta Ezkurdiak Elordi eta Zabaleta menderatu zituztela Donostiako Atano 3. pilotalekuan, eta Lasok eta Albisuk berriz Jaka eta Iztu eta Iruñeako Nafarroa Arena pilotalekuan. Beraz, bi bikote hauek elkarren aurka izan dira. Atzoko emaitzaren ondoren jada partida bakarra izango da erabakigarria datorren asteburuan. Ziur aski, oraindik ere ez dut ikusi eta ez dakit ipiniko zuten, baina ziur aski Tolosako Beotibarren Altunak eta Ezkurdiak Jaka eta Iztuetaren aurka jokatuko dute azken partida hori, simbolikoa izango dena. Altuna eta Ezkurdia finalean baitira eta Jakak eta Iztuetak berriz ez baitute inongo aukerarik finalera sailkatzeko, eta bestetik berriz Logroñoko Adarragan partida erabakigarria jokatuko lukete Elordik eta Zabaletak Laso eta Albisuren aurka. Lehen zatia oso berdindua izan da, batetik Jon Ander Albisu ematen ikusi dugu, Joseba Ezkurdia ere egoki, Altuna fresko eta Laso ere jokatzeko. Eta, hemen 10 arte oso berdinduta joan da, norgehiagoka. Hasieran goi mailako tantoak izan dira, oso tanto gogorrak. Joseba Ezkurdiak beste behin ere ikeragarri eutsi dio norgehiagokari, gaurkoan gainera pilotalekua etzen batere erraza, eta lehenengo 6-7 tantotan edo Laso eta Albisuri kosta zaie Ezkurdiari min egiteko gako hori bilatzea, eta zeintzen gako hori ezker horman, pilota ezker horman sartzea. Ez dute lortu hasiera horretan Lasok eta Albisuk, baina pixkanaka hori lortzen joan direnean Laso hori ere aukera gehiago etorri zaizkio aurrean, erosoago aritu ahal izan da Bizkarreta Gerendioingoa, eta 10 arte horrelaxe joan dira. Jokin Altuna baina partidaren fase horretan oraindik ere tantorik egin gabe zen, ikeragarria izan da gaurkoan Amezketarrarena, pilotarako jokatzeko ikusten baitzen, pilotan bizi, pilota ongi luzatuz, Lasori oinetara jokatuz, baina ezin tantoak bukatu, ez dejadaz, ez ezker gantxoz, eta gaurkoan distira aldetik behintzat Jokin Altuna ez da bat ere fin ibili alde horretatik. Hala ere, 12 eta 10 aurreratu dira, eta urdinentzat ez ziren batere albiste honak. Ez dakigu azkenerako nola izango duen datorren asterako, jokatuko du, nik uste Jon Ander Albisuk, baina partidaren uneren batean, ez dakit, pilotaren bat edo sartuko zitzaion eskuan, baina eskuinez gozaka itzibili da, zenbaitetan eskuinez sartuko zen pilotak ezkerrez eraman ditu eta ongo atzelariak, eta rune kritikoa izan du Jon Ander Albisuk, Unai Lasok lagundu dio, eta bigarren zatia oso bestelakoa izan da, alde horretatik. Altuna eta Ezkurdia gehiago izan dira, Joseba Ezkurdiak ikeragarri jokatzen jarraitu du, zeinen erraz ibiltzen den kantxan, aurrera atzera pilota zai asko airez eramanez, denetan aipagarria Joseba Ezkurdiak bai playoffetako partidan eta bai finalerdietan jokatutako bietan eman duen maila. Gaurkoan gainera bereziki pilotaleku zail batean, berez atzelarientzat pilotaleku zaila da, Josebarentzat aurrelari izan da eta mugimendu horietara ohituta egon da are zailagoa, eta hala ere zeinen ongi moldatu den Arbizuko aurrelari txapelketa honetan atzelaria. Benetan txapelketa aurkeztu zutenean bikote honi irabaztea jakina zen, zaila izango zela,
lehen fasean ongi egin zioten, gerora pixkanaka aurkariek kolpez eta gehiago izanik irabazi egiten zieten normalean bederen, une kritikoa ere izan zuten, Bilboko Deportibon jaka eta iztuetaren aurka jokatutako norgehiagoka horretan sailkatu ez sailkatu azkenerako partida hori ofizioz eta lan asko egin ondoren eta lan ikusgarria egin ondoren aurrera atera zuten eta finalerdietara sartu ziren Zabala eta Martijaren aurka irabazi ondoren eta begira finalerdietatik finalera zuzenean Iruñeako Nafarroa arenan izango baitira, beraz lan ikeragarria Altunak eta Ezkurdiak egin dutena txapelketa osoan zehar lana eman dute eta lana emate horrek bere fruituak eman dizkie, kolpez logikoa den moduan ez baitute hautsi beste bikote batzuek bezala. Eta bigarren zatian hor 17 eta 11 izan dira, baina hor hurbildu dira 15 eta 17 arte Laso eta Albizu hor txakalaldia izan dute eta une kritikoa ere bai, gaurkoa izan da Laso eta Albizurentzat txapelketako une kritiko bakarra, txapelketa osoan zehar partida ia guztiak nagusitasunez irabazi dituzte, ez dute une kritiko bakar bat ere eduki esango nuke emaitza aldetik behintzat, eta gaurkoa izan dute lehena esan bezala, batetik Ezkurdiaren partida handiagatik, bestetik Albizuren eskuin hori larri zebielako, baina hor zerbait atera nahi bazuten Lasok jokoan gehiago asmatu beharra zeukan, asmatu du, horregatik egin duten tanto kopurua ere, Unai Lasok partida ona jokatu delako, ez partida handia, baina bai partida ona jokatu du Unaik, eta hor txakalaldia izan dute Altunak eta Ezkurdiak, 15 eta 17 hurbildu dira, baina hortik aurrera jada Albizu oso oker, jada konfiantza galtzen joan da, hasiera ona eman badio ere pixkanaka konfiantza galtzen joan da, opari asko egin ditu Jonanderrek, eta azkenerako Laso ere alambrearen gainean ibili behar izan da, asko arriskatzen, eta ez du asmatzerik izan Bizkarretak Erendiaingo aurrelariak, eta ondorioz 22 eta 15 amaitu da norgehiagoka, aipatu moduan meritu ikeragarria du bikote honek, kolpez hautsi ez, baina lana proposatzen dute, ofizio handiko bi pilotari dira, Altuna eta Ezkurdia, bi izar handi, eta Olaizolak eta Urrutiko etxeak 2016 eta 2021 urteetan eta 2020 urteetan egin moduan, aurten 2026an Altunak eta Ezkurdiak binakako txapelketa nagusiko finala jokatuko dute. Ikusten ari gara, gainera, binakako txapelketa nagusi eta mintzat, bi aurrelari batera jartzeak funtzionatzen duela, 3 ediziotan jarri dituzte, azken hamarkada hauetan, eta 3 edizioetan finalera sailkatu dira bikoteak, beraz hori ere bada datu esanguratsu bat inolako zalantzarik gabe. Honen beste Altuna eta Ezkurdia finalera, eta bideo hasieran aipatu moduan, datorren astean jokatuko dituzten bi partidetan, pentsatzen dugu Tolosako Beotibarren jakak eta iztuetak Altuna eta Ezkurdiaren aurka jokatuko dutela, eta partida erabakigarria Logroñoko Adarragan izango den hori, ziur aski, Elordik eta Zabaletak Laso eta Albizuren aurka. Pozik izango dira Errioxako zaleak, noski Javi Zabala bertan egotea nahiko zuketen, inolako zalantzari gabe, baina begira, zenolako norgehiagoka jarri den Adarraga berriro ere binakako txapelketaren zirkuituan jarri den honetan, zer gutxiago, Elordi Zabaleta, Laso eta Albizu partida erabakigarri hori. Beraz, datorren astebururako pronostikoak ere noski izango dituzue larunbatean, eta ea zer gertatzen den orduko horretan. Gogoratu, Altunak eta Ezkurdiak 22, Lasok eta Albizuk 15 Gasteizen, Altuna eta Ezkurdia finalean izango dira.